Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Uste dut amets, azken urtetako nire kezka nagusia bihurtu dela komunitatea eraikitzen laguntzen duten dinamika eta ritualen gaia, nolabait. Ez dakit, uste dut adinaren kontu izango dela, ziurrenik, baina gero eta gehiago sentitzete individualtasuna hartxatzen eta kanbusten gaitun zer baten moduan. Eta gatazka, komunitate guztiari zentzen baten dion zer bat dela sentitzen nabil. Hemen da horrema interno bat. Bueno, noski, komunitatea da familia, komunitatea eta kuadrilla. Ez, komunitatea da herria, hitz bana jarri beharko bat zenu bakoitzaren inguruan, osea bat, Osea ez eman definizio bat ez hitz bat. Ze hitz emango zeneke, familiari, kuadrillari, herriari. Familia, kuadrilla, herria. Esan da familia ze hitz etortzen zaizu? Eske hitz bat, ez naiz kapaz hitz bat. Bueno, esan bi. Ez que ezin dut, ze ñabardura sartu beharko nituzki. Sartu nahi beste ñabardura. Nere familia abstraktuan oso zaila egiten zait. Eta aipatzen dituzun gauzekin, ulertzen duen dikantzoa zen. Bai? Ikusten dut, badera gauza batzuk nahiko pototxoa dienak. Eta hoietan, familiak, komunitateak, kuadriak zer esan nahi duen, eta nola berresan nahi ditugun klabea da. Eta ziurrenik, nik familia beharrezkotzat jotzen dugu, claro, zer den familia europezela ulertzen dugun, eta familiaren definizioan, nor sartzen dugun kanpo, nor sartzen dugun barne, eta nortzen dugun kanpo, edo berdintzait, kuadrilla igual ja... Kuadrilla diorten, zeitz jarriko zen joke. Kuadrilla ni beste jokain. Bomba de humo. Bomba de humo. Bueno, ez dakit, gaur guztiaren inguruan nahi ditzengo dugu. Bai. Ez? Bai. Tartarako gaian hasingo bat zuzenen, ez? Maite Bidarte teknikan eta Egoitz eta Amets mikroen alde honetan, hau alde erantziz da. Egun batez, elkarrekin egotaren plazerak arindu dizu zama. Inguruko ekaitzak ahaztu dituzu. Arnas, sakonak, barrenak baretu dizkizu. Ingurura begiratu zu eta ohartu zara ez dagoela gauza handirik. Atzekaldean duzu etxea eta aurrean mahai bat. Bidean zehar topatzen joan zaren eta zure gorputz sentitzen dituzun pertsonak dituzu zer jan eta edana eskaintzen duen mahaiaren inguruan. Eta elkarrekin egon eta gozatzea hori da erabaki dezutena. Taldea, familia hautatua, komunitatea begiratu eta ospatzen duen egunik ez baita gure jendetan. Eta gaur, ospakizun honek ustu dizkizu minak eta bete dizu bihotza. Amets, gaurko karta lauko bastoia da. Eta lauko bastoiak, zer? Leheno, sarreran, zuketzu esan, zuretzako bakoitzantzako hitz bat jarri. Hitz bat jarri beharko nuke, ze familiari, kuadriari... Familia, kuadrilla eta zintzen bestia herria, komunitatea. Bai, eski, gero, gertatzen zaitena da, segundazen momentuan galetzen didazun gazat edo beste erantzungo nukela. Orain erantzungo nuke familiari, enborra, kuadriari gatazka, eta herriari... Ez komunitatea zen, Bueno, komunitatea edo herriari esango nuke ez dakit agian ez dakit osotasuna edo eske mina itorre zaitere bai.
Mina, ezakit. Bai, guzti egitorta ezkit, baina esatea izut, seguntaz egunetan eta seguntaz urtarotan galetzea ezun, pues bate edo beste esango izut. Edo seguntaz zerkiten dian durundi, barron bakizu. Ni familian kasuan nahi ezartzen zaitezko, familia kontzeptu bezala, eta familia nere familia. Zenetzako nere familia bai izango litzateke sostengua edo. Ja. Familia, hola ez, familia hitz potolo bezala eta familia, osea, gerora begiraen eretzako ere bai ez, osea, familia ulertzen baldin badut modu ertxian edo normatiboan irutzen zait itogarria, nuklearra eta radioaktiboa. Bai, claro, gero baita ere behin, ez dakite, azken egunetan eta azken hilabetean irakurtzen abien kontuei eta tiraz, jende bat ari da aldarrikatzen familiak dauzkan, osea, egitura txagarri eta bilentoa izan da ere, strukturalki, gero errealitatera jeisterakoan badaukala, ez zure kasuan esan duzu bezala, ni nire familia itzengoan utzengo nuke oso modu ezberdinean egiturazko familiak betetzen du leku horren inguruko kritika egingo banu baino ez. Eta nire antzeko bertan zetaiak familiak bere momentuan bai sortu izan diala, ez dakit, bai sortu izan dira ez egon kortasun baino ez zintasun bat, mina ez dakit ez aurkitze bat, eta usten daitaren horbere bideografian ondorio diala, ez? Eta orain ez dago momentu horretan, orduan familia bestere batera ikusten dut, baina egon behar izan da nire aldetik bentsat lanketa bat, eta horrek egin du baita definizioa bestera batera ematera gaur, eta enbor bezala definitzea dira, ez? Eta badu jende bat, gero eta gehiago ez dakit, baina gure inguruan, edo ez, ezkerre mugimendutan, edo ez, planteatzen den familia eredu horren kritika bortitz hordatikan kanpo bestera bateko ekarpenak egiten dituela, ekartzen duen jende hori, ez? Hori, badela sostengusare bat, emozionala, badela leku seguru bat, eta ez leku segurua zentzu ekonomikoan eta segurtasuna baten dizun egitura finko baten moduan, baizik eta egona dizun leku baten moduan, ez? Evidentemente, biolentzi pilatera egiten duen egitura bat da, baina baitere ez dakite kritika hauetan, ez ote garen askotan beste gauza askorekiko baitare edo beste gauza bikiko ez ikusiaren egiten ari. Bai, eta netzako, badure bai, eta guk bilek hainbatetan komentatu izan dugu, familiak ere badu ardura bat eta konpromiso bat. Askotan igual aldarrikatzen ditugunean beste eredu batzuk edo beste gauza batzuk modu planteatzen ditugula modu oso ez, niretzako neoliberaletan dela ez, nahi zunean eta ez duzu zertan eta ezakit zer, eta baki zer, eta nahi oso arriskutsuak iruditzen zaizkit, ze beti ez dago egon nahi bat, beti ez dago ezakit nola esan, osea, zaintzekin ikusi dugun bezala, edo beste gauzekin ikusi dugun bezala, ez harremanak pentsatzea beti dela ez positibotik, eta bakarrik hoi bizi daitekela, eta horren arabera, baietze dezetzera bakitza pertsonekin egotea, iruditzen zaidala oso simplista dela, eta askotan hor, positiboatea ezaketen adia, kapital kulturala, kapital ezakit berrintzait ekonomikoa ezakit zer duten pertsonak. Bai, hau da, esango nuke, barkatu. Bai, esan? Esango nuke aurreko de moralia batean, eta gutikatu nola, baina... Ez que izango ditu, igual kartonek izango ditu elementu batzuk, komunian beste... Egitura, beste. Baina egia, hitz egiten aritu ginean familia hautatuen inguruan, zegoela elementu hau zeinak jartzen zuen aukeramen askea eta plazera eta ongi egote bat, ez, elementu edo erdiguneko elementu bezala ez, hautatzearen kontu hau. Eta gero hartzen zazkenean, zain nimentzatu ala konturatzen naiz, oso ingurune endogamikoetan egonda ere, izugarrizko gatazkak egon badaudela, eta badirudi derrepentez, familia hautatuak izan behar duela, leku hori zeinetan, atazkaren bat baina giro hona dagoen, eta ez, elkarrekin mundu ikuskera konpartitu eta elkarrekin egotaren leku hori, eta ez dakit noaino den interesantean niretzako hori. Ulertuz, adibidez, komunitatea zentzu zabalago batean, ez? Demagun familia hautatu bat sortzen dugula, hautatzen dugun jendearekin, eta hori harremantzen denean bere inguruko edo bere gertuko komunitatearekin, hor nahita ez, desberdintasunera eta beste bizi ikuskera batzuetara baitare zabalik egon behar da, ze bestela aislatzen zeta disto ez. Eta ezagit, nahi, zalantza zuzartazkit, evidentemente askoze zalantza gehiago sortzen dizkia familia nuklearrak. Eta argiki askoze ikerketa
zabalanitz eta luzeago daude eginda familia nuklearan inguruan, ez? Familia nuklear heteropatriarkalaren inguruan. Baina ez da baitu elementu batzuk, zeinari agian nik ez dizkidanen beste begiratu, zegoelako kritikarako lurrongarritu bat, eta ez beste elementu batzuk ez, zaitu. Bueno, kartan sartuko... kartan. Baina kartan sartu horretik baina ez aipatu Brené Brown aipatu izan dugu hemen, eta Brené Brownek esaten zuen bere ikerketetan askotan galdetzen zunean maitasunaren inguruan eta pertenentziaren inguruan, eta beti ateatzen zien gaiak izaten ziela, justo maitasuna, aipatzen zena da, noiz puskatu daten bihotza aipatzen dula jendiak, aipatzen denean pertenentzia justu hitz egiten dutela ez, kanpo sentitzearen beldurra ezagitzer, eta uste dut justo, sarrantan, hoixein dugula ospakizunen inguruko karta batetan, hasi ge, beldur eta drama guztieta zitzaiten. Bueno, espatu ezagun baitare zait. Bai, guzti hau. Ospatu ezagun Lauko Bastoia. Lauko Bastoia horko karta, eta, goratu, karta multzo honen, edo bizi egun denboraldi honen muinean daudela elementu batzu diela pasioa, ez? Mugimendu azkarra, bizkortasuna, sua, eralaketa, gorria, kolore gorria ere bai. Eta gian, gero ezuk horrexiago esango zu, baina numerologiken dut, baina igual karta hau da egitura gehien daukan karta, ez? Jarrai, esangot, segida honetan, kartan segida honetan. Bueno, kartaren deskribapena, dakizunez, eraltzitugu bi mazo desberdin, deskribatu izateko, eta bat da Rider-Waite Smithena. Eta bestea Dismaid-Hortekoa. Rider-Waite Smithen barajan, Lauko Bastoiaren kartan bi figura zorentxu agertzen dira. Loreko oroekin buruan, bai? Eta Lau Bastoi alturen hartan igaratzen. Hau, lehengo denboraldian, denborazten denboraldiko horreko denboraldiari referentzia eginez, baina hau horreko denboraldian goratzen bali mazate agertu zen gonbidatu batekin. Goratzen zezen ametx. Hola, Salvador. Eta sekundatzen zuen. Bere gerorik balego bideoklipan, erabiltzen du Lauko Bastoia, ikusi ezakezu, begiratu ezakezu, simbologiko ez irudi bezala, estetikoki erabiltzen du, kontatu zuen hau ez, beak, berez, tarota inspirazitur bezala erabiltzulako, eta justo karta hau, zen karta horietako bat. Hori da, eta etxo, gerori balego ez urrengo abestian, agertzen da. Gerori balego. Ez que berak aipatu zigun, etorrezen aurkezta lehenengo abestia. Basanen kontatu zigun gerori balegoko kontu. Bai, hain dikanetzanako argitaratu. Hori. Vale. Bueno, ikusten denez hori da. Lau Bastoia agertzen dira, eta Bastoiek zubi bat edo ate bat osatzute, eta inguruan jaireko estena ikus daitezke, bai. Hemen iskinean beran, eskubitan ikusten dira, hainbat pertsona jaian edo, ez? Kartaren atzaldean gaztelu bat ageri da, segurtasuna eta egonkortasuna adierazten duena. Eta karta honek, esan? Ez, hain zuzen ere, justo kartan ikusten dena da, ez, gazteluko babes hautzi dugu kanpoan da pixkat zure zalantzak, beldurrak, eguneroko egiturak eta alde batera uztea eta lasaitzea eta energia ez, irekiago bat edo optimistago bat izatea egun batez, ospatzeko edo ongi egoteko. Hori da, eta karta honek lortutako arrakasta, ospakizuna eta harmonia simbolizatzen ditu muinean, Rider-Waite Smithen proposamenean. Bide baten amaieran, egindako lana itortzen duen une eredukatzen du eta komunitatearen edo harreman baten bidez, lasaitasuna eta poza sentitzea adierazi dezake. Aldiz, Dismaid-Horten, konturatuko zaten nahiko elementu antzekoa dituela batetikan tarotak etxere iristearen poza eta familia giroa nabarmentzen ditu. Kartan Lau Bastoia ere dira, Rider-Waite Smithen kasuan betzela, eta gainean arrosa txuri eta ostoak dituztela, hauen azpian launtxiz usatutako famili txiki bat. Etxe bat ikusi daiteke onduan, izatez bi etxe, eta segurtasun eta babesaren simbolo izan daitezke hauek, ez? Karta honek lortutako helburuak, gizarte loturak eta poza partekatzea adierazten du. Eta aztopoak genditu ondoren geldialdi goxo bat, eta hontan nahien enfasiaz, goxoa eta goxatzea, geldialdi goxo bat egiteko gonbita luzatzen du. Hain zuzen ere, zenbaki aldetikan, pasa ditugu bat bi hirua, esan genula ziela ez, oinarrizko hiru zenbakiak edo beharrezkoak dienak, nola Igual, kontatu bat bi hiru, bat izaten da ez, batasuna, bi dualitatea. Bat da potentzialitatea, bia da dualitatea, eta hirua eta gero beste guztia sortzen da. Hiruan ja sortzen dugu lehenengo egitura bat, hirukia dela kasu honetan. Egonkorrena dena, eta hirutik gero beste guztia sortzen da orduan, hirua espantxiboa da esan genuen bezala.
lauarekin, lauak bai du, nahiz eta irua da espantsiboa, edo irua da ez, azkuntza bat adierazten duen zenbakia, eta laua da egonkortasuna adierazten duena, laua karratua, baina Vale, ez, uste dut ere gure hizkuntzan erabiltzen dugunean pertsona karratua denean, osea ez, hitz bezala egitura, zurruntasuna edo aipatzen du. Eta gaina aipatu genuen enperadorearen kasuan, enperadorea laua zen, eta hor aipatu genituen lehenengo lauetan argano nagusitan zenbakiak pixkat aipatu genituen, eta enperadoreak zuzen aipatzen duena da, ez? Gizarteko arauak, egiturak, eta bar. Orduan, bastoien kasuan, hain zuzen ere, sua horren desegonkorra eta hain bizia eta hain ez, eroa izan da, lauak ematen diona da oreka perfektua. Orduan, esan dezakegu, bastoietan zenbaki txikietan suak dula energiaren bere adierazpen honena dela zenbaki txikia dienean. Bai? Orduan, lauan bereziki energia honek egonkortasun handia lortzen du, eta orduan hori dela eta indar berezi bat lortzen du, ez? Eta segura eski izango da, bastoien artean daun karta oberena. Osea, bere punto máximo edo algidoa da lauea iristen denean. Osatik aurrean maldabera, ator. Oaindik ez. Denboraldi oso maldabera. Oaindik ez. Gorteko kartak heldu arte. Hasiko gara pixkanaka rollercoaster. Ze bosta izan dira gatazkak, en fin, ikusiko dugu. Vale. Lauko bastoiak daka laburtu beharko nuke energia mota batetan, izango litzateke etxeko sutondoa, bai? Orduan da, eta badaude, baraja batutan ikusten da, ze bat bezala, etxeko sutondoa izango balitz bezala. Beko sua? Bai. Vale. Eta orduan haren inguruan biltzen den jendea, ez horrek ematen digun goxotasuna eta hor sortzen den, etxe sensazioa, oda maite ditugun pertsonak guretzako etxe diren pertsonaiekin, ez? Batera sentitzen dugun lasaitasun sensazioa, elkarrekin gauzak ospatzen ditugunean bizitzak ematen digun energia elektrizitate korrontea da, vale. Eta barrendik betetzen gaituna eta arinago sentiarazten gaitun zirrara emozio, ez? Sensazio hori da, barreak berdin da. Orduan, vale. Zer bat, ez? Zer bat. Orduan, kartaren eguneroko adibidetan karta hau bai da oso, badaude karta batzuk dira oso, hau honek esan nahi zehatz bat du, ez? Eta honetan, esaten da askotan tiradetan adibidez saltzen baldin bada, ospakizun bat atorreta esaten izan dira, ezkontzak, olako gauzak, ezak zer, orduan, hor jarri ditzakegu hainbat adibidez, izan daitezkera ezkontzak festak, urtebetetzeak, elkarrekin bizitza ospatzeko edozein aitzakia, bai? Orduan, eguneroko arazo lan eta kezketatik aldentzen gaituzten planak dira, baikortasunak ez betetzen gaituztenak, ziurtasuna benetan ziurra ez izan arren, inozentziaz egun bat bada ere, ziurtasunez bizitzeko gonbita da. Vale. Eta hau da, gero gaina jarrek sartuko dugu kanta, baina hau da, nik daukatatuaje bat, artista batena, bakarrik, nire gorputz guztian. Bai? Bai, eta da artista bat dela, David Bisbalen tatuaje baten izan banu, ez da, tipa bat, ordan txenoa esango dugu. Eta da, baita triunfita bat. Hau, triunfita frantsesa. Ah, vale. Eta daka kanta bat, pixkat nik asko asoziatzen dudana, lauko bastoiaren energiarekin, eta da, hortik beak esaten du ez momentu batian, ez erreza ziurra, baina inozentzia horrek, gauzak ziurrak izango dienaren inozentziak pena merezi du, ez? Osea, hor jartzea edo gogoa hor jartzea. Orduan, esan ditugun adibide ohiko guzti hauetaz gain, lauko bastoiak baditu beste hainbat, ez? Eguneroko adibide. Izan daitekeela adibidez, bolada txar bat dakazunean lagunek sorpresa ziten dizuten asteburu pasa bat. Elkarrekin kotxe ziten zute bidaia, musika volumen altuenean, baino bat hartzen zute bilutxik urriko itxaso gardenean, mai jolasetan ordu txikiak izan arte jolasten aritzen zeat eta barrez negar egin arte. Izan daiteke ere bai, amarekin txikia zinenean entzuten zenun musika talde baten kontzertura berarekin jutea, lotxak azuta elkarrekin dantzatzea, etxeko salan zinetenian bezala, ez? Berriro bueltatzea, jolas sensazio horretara. Edo, urte betetzegunean, elkar ezagutzen ez duten pertsona ezberdinak zurekin batzen direneko zoriontasunera izan daiteke. Haiek elkarrekin ikustea, elkar ezagutzea eta elkar ospatzea. Vale. Eta batez ere, edo bintzat nik ere asoziatzen dut asko, ez da berez horrek guztiak du esan naia, ez? Baina batez ere badu karta honek gerora, egun amaieran, gelditzen zaituzun zapore gozori, ez? Da lauko bastoia. Dela gardena, goxoa, zintzoa, energia bat bularrean, eta arnasa hartzen zunean energia hori gaina zabaltzen da zure gorputzeko zelula guztietara. Vale. Bai da harintasun sensazioa, uste dut denek identifikatu dezakegu. Bai, nik hau identifikatu eta dormidina hartu eta gero. Dormidina zure lauko bastoia. Arazoa daukazu. Ez broma, ez aspaldi urteak ez eta hartzen dormidina, urteak ez eta hartzen ametxu, serien ez, fuera bromas. Osea, oain ja hartzen dut CBD. Seguro urteak? Bai, egitan. Egitan. Bai, ez eta hartzen.
Bueno, igual urte bete baina gutxiago, baina diot, espaldi. Ez dagoela nire bizitzan oso integratua, bai. Hori zain, gustatzen pila, porque sensazioak oso nola de, irisgarrik izan baina identifikagarri dira. Eta uste entzuleak ere bai, como horra eramateko oso identifikagarri jarri dituzula adibide hauek, badakizu. Bai. Emalako zenuik bakoitzaren adibidea zuri bizitza pertsonalean gerta biztan zaizuna? Nola? Jarri dituzun adibide hauetan, por ejemplo, zuri gerta zaizkizu? Hauek Bai. guztiak. Lagunekin baten como eguntxarri zanta zerbait egitea, eta bai, hori parranda bat iten bukatzea olako egun baten izaten da nahiko lako bastoia. Bueno, bai, izan daiteke lako bastoia, izan daiteke beste, bai. Hor arriskuak badaude. Bai, binon, bai da, uste du gaina badela karta bat askotan dela zer esa izan den dena gaur. Osa, batian sensazio batez, badula zentzu bat horregatik handa lau bat da, ez da, ez? 10 bat, ez da batian nire bizitzan dena dago kokatuta perfecto, iritsi naiz, heldutasun momentu batetara, eta beste ez da batian, egun bat esan entzuna zer esi dien gauzakola, ez? Eta, bai. Eta gaina hori, harintasun hori dauka, gaina gaur sentituko ez hori, baina bihar ziurrenik arazoa itzuliko dira, eta betiko ez rutina horrek zapalduko zaitu. Edo bueno, ez, orduko kontuak etorriko dira. Eta aldiberian izan maiz pixkat ñoñer, baina esan gotere, eta aldiberian bizitza da hau. Osa, bizitza da lauko bastoi bat agartzen zaizunean, aprobetxatuta atera. Gozatu, hori da. Bai, ni saiatu nez topatzen lauko bastoia pelikuletan, ez zin parrikan. Ez dut parrikan. Zegero arazotxa datoz. Ekarritut lau pelikula, eta ametxek esaten du hauetako batzutan ez dagoen jendek lauko bastoia. Adiez, La Matanza de Texasen ez dagoela lauko bastoia. Ez ere zetekarri. Psikosisen ez da ere. Psikosisen ez da ere. El Exorcistan ez da ere. Bueno, ekarritut dan lau pelikuletan, bai ikusten da apur bat lauko bastoiaren energia hau, forma desberdinetan. Ze dena ez da familia, dena ez da komunitatea, da baitare ospakizun txikiak gauta eta barez. Hortaz, nekarri zuten lehenengo pelikula, amets, da? 1988ko Giuseppe Tornatoren Cinema Paradiso magikoa. Cinema Paradiso pelikulak nostalgia, komunitatea eta ospakizun kolektibo eslatzen ditu. Eta hau zer da, bueno, herri txiki baten zinema komunitate osoaren elkargune bihurtzen da, eta horrek lauko bastoiaren etxe eta batasun energia dakar, alaberrez, ez? Eta pelikula honetan, edo pelikula honek bizitzaren lorpen txikiak ospatzeko beharra azpimarratzen du. Baita adiskidetasunaren, zein iraganaren, ditxosozko nostalgia horren edertasuna ere. Bai. Eta da, Zinema Paradiso hau gomendio bat da ikusteko, ez da klasiko bat. Bai, hemen Espainiar estatu kate bat bukatu zenen, jarri zuten azkenengo pelikula izan zen Zinema Paradiso. Eta Las Estados. Eta izan zen oso kurioso, eta nik orduan zenegan ikusi eta izan zen oso polita. Nekarri zudan beste pelikula bat, eta hau ja, aurrekoa zen italiar estatukoa, hau da Euskal Herrikoa. Pelikula hau da Julio Medemen Bakas, 1992koa. Bakasek naturan eta sustraietan errazutako familiaren historia kontatzen du. Belaunaldi transmititzen den batasun batekin, bai. Karo, hemen lako bastoia hemen zentzu komunitarian, porque ospakizuna ez da pelikula, ez? Lako bastoiaren antzera, etxea, familia eta lurraren arteko lotura sakonak agertzen dira, ez? Eta hemen ja euskal zinema tradizionalaren barruan familia eta ondarea espatzea film honetan oso presente dago. Hau lotzen da, ekarreten urrengo pelikularekin, eta hemen zuia indezu zilipurdi bat indezu eta parrez lertu zen esan dezu. Hau gotepai, nola? Bueno, pelikula hau da Amama, 2015koa, Asier Altunak zuzendua, eta Amama filmak lurrari, etxeari eta familiari lotutako historia jasotzen du. Bai? Ikusi ez zuenek, evidentemente bakizu zertaz egan, eta ez dezuenek ikusi, favorez ikusi. Oso pelikula ederra da kritika. Nik ez nizion kritika gatera esan, eta batek esan zian, hau eta beste, eta esan, ostia, pues igual. Baina ikusi hona izan zen, ostia, zoragarria. Eta era parte asetu zituen nire barruko nazionalista txikia. Esan, ostia, egia da. Bai, alaxe, postu nintzen zugarri. Bai, hau pasatzen baitera iratirekin, egin un negar. Ikusi nun zurekin, horreztaren aldia, eta egin un negar. Eta uste, negarraren jatorria zela nahiko leku antzekoa. Deren barruko nazionalista txikia. Bueno, lako bastearen moduan, Amama filmean etxeko sustraiak eta memoria kolektiboa indartzen dira. Ez? Etxearen eta familiaren balioa galez dadin,
belaunaldi ezberdinek gogorran egite dute eta horrek gatazka eta dramaz gain ospakizun eta batasun momentua ekartze ditu. Eta batasun momentu horiengatik ekarri dut pelikula hau, ez? Zeren, evidentemente, amama pelikulak batez ere dauka gatazka erdigunean da hiltzen ari den herri batena, hiltzen ari den etxe bat, sultzitzen ari den familia bat, eta badirudi alabaren bitartez nolabait lortzen dela horri eustea eta bestera batera bir sortzea. Bakizu. Bukaeran hartzen denean Maite Arreta Jauregi da. Mursego. Arreta Jauregi da. Ez da egiten. Maite Arreta. Dio, Maite Bidartek. Bueno, Maite Arroita orduan, Mursego. Arroita Jauregi. Arroita. Zer esan deba? Arroeta. Arroeta ez, Arroita. Jauregi, Mursego. Hartzen denean, txeloarekin tabar, eta ez, egite dutenean hor bukarako estena hori, ba ikusten da hori, ez? Hola hor komunitate txiki bat, eta hor badagoela zer ospatu, ez? Eta, Euskal Herria ja atzean utziz, eta gaur Italira bigarren aldiz itzuliz, ekartzen dizut Latxaro Felice, 2018koa, eta Alice Rohrwacherrek zuzendua, da oso pelikula ederra, oso txikia eta, txikia ezakit, baina bai, ez da bat ere handinek egiten erortzen den pelikula bat. Eta pelikula honek, Latxaro Felicek, sinpletasunaren eta gizatasunaren ospakizuna azaleratzen du. Komunitatearen eta Latxaroren bihotz onaren bidez ikusleak egunerokotasunaren edertasuna eta harmonia esantitzen ditu. Eta zentzuntan lako bastoiaren energia bezala, arrakasta materialaren gainetik dagoen bak eta lasaitasun une bat dakar filmak. Hau da, gero egunaren bukaeran heltzen zearen etxea eta dakazun sensazio libiano hori ekartzaizu, ez? Como, ostra, beste narratiba mota batzuk ez dienak garaipena ospea, aberastasuna eta zaizer, da oso personaje ezagit. Ez da humillar, ez da ona bezala, eta da oso pelikula intimoan etzako eta ere bai zoragarria. Así que gomendatzen dugu Latxaro Felice ere ikusteko. Eta ez da izuk nahi zungartela komendatu, amets? Ez une pelikulean komendatu, ni komendatu ezkizut lau ikusteko. Hemendik altzen bat ikustuzu? 2. Bakas eta mama? Ez, Klima Paradiso eta mama. Pues orduan dituzu beste 2 ikusteko 2 aste barrako, bale, mentxe? Bai, guzki. Bale, venga ba. Dans leur chaleur, le sable sur leurs mains, livrés au vent qui se meurt, ils fusionnent leur destin. L'homme qui noie son malheur les croise sur son chemin, voit dans leurs yeux la lueur et le sourire les revient. Je ne connais pas la suite, rien n'est sûr, mais je sais qu'ils méritent l'innocence d'être sûrs. Et qu'importe ils ont pu toucher un jour le bonheur d'être ensemble, goûter l'amour, oublier un instant l'enfer autour. Le souvenir de ce jour vaut plus que tout. L'aube agrandit la lumière, elle se réveille enfin. Leur histoire n'est plus qu'un rêve, mais moi je m'en souviens. Elle partage sa vie nouvelle avec quelqu'un de bien. Mais la nuit, dans son sommeil, elle cherche encore sa main. Je ne connais pas la suite, rien n'est sûr, mais je sais qu'il existe un espoir dans le doute. Et qu'importe ils ont pu toucher un jour le bonheur d'être ensemble, goûter l'amour, oublier un instant l'enfer autour, le sourire de ce jour.
tout, plus que tout, plus que tout. Nik jakin nahiko nuke, ez dut inoiz, nik tipa ezagutu nun frantsesa ikasten unean batxierroan. Ze genekan irakasle bat, zela celebre bat, Usandizagan ikasi dutenek, Donostin Usandizagan ikasi dutenek institutuan, jakingo dute zut bereitzen esango ziurrenik jakingo dute. Vale. Izen. Eta jartzen zizkigun abesti pila bat, frantsesa ikasteko. Eta jetako bat zen beste kanta bat, artista horrena. Eta bueno, esaten duna da momentu batean, ez da kanta bat bereziki, ez sakona ez, da pop kanta kutre bat, bino, esaldia galditu zitzaidan. Zela, zugabe ongi, zurekin ongi izango naiz, baina zugabe ere bai. Vale, claro. Eta lehenengo, gara horretan, eske gu gea de la generación de amor romántico txungo, eta... Gea de los maravillosos 2000. Orduan, zen edo... ezen benetazko maitasuna, edo benetazko maitasuna zen eta bizitza guztirako gizonekin ez lotuta, edo dena delakoa, baina aukera berdina izatea pertsona batekin ongi jun, eta zurekin ez bada ere ongi egon naiz, lehenengo aldi izan zen, lehenengo aldi galditu dela horren plan, ostra, zuga bere bai. Claro, eta jakineko nuke, iparraldeko entzulen partetik eta gehiago jakingo dutelakoan, ea, tipau, ke onda? Ez dakit Jennifer Bartoli deitzen da, eta ez dakit, badakit dela familia korsoa dula, ara. Eta kantatu izan dula korsiera. Da behin jarri zen enbide bat. Kantaren bat, ez dakit zerbait zer, baina ez dakit, txenoa antzeko baden, edo manutenario bat, fatxilla badela. Ja, bueno, manutenario ez da astezkoa. Ez Andaluzian, ez dagoela hainbesteko mugimendu emantzipatzaile zentzu nazionalistan, korsoen kasuan bai. Baina tipa ez da, tipa nizakoa da uste dut. Bereita edo zen. Bale, ados, bale. Magordina. Manutenaroekin antzebotasun guztik. Ez. Bueno, ez esango nun, kontatu nazu, hau da, lehenu esan dezun tatuajen historian, abeslari hau da. Bai. Bale, hau da, ados. Bale, nik jarren ezun gai bat. Bueno, ez dut esan, esaldi hoi, tatuatu daukat. Bale, ez esaldi da. Ezakit esan, gerro txematein. Bueno, favorez. Mem santua. Zuga bere bai. Hori da. Bale, hau argituta. Gaur, gogoratu, gabitzaditzeten ospakizunaz, komunitateaz, saretzeaz, eta bar. Eta orduan, gidea prestatzen genbiltzala edo, pensatugu interesanta litzakela, itzitea, ia guk nola ulertzitugun ospakizunak, edo errituak adibidez, ez? Gauza berdina dira, errituak eta ospakizunak, ez dakit, nik ertxikilotua ikusitu, baina zeri ditzen digu ospakizun eta zeri erritu. Ez? Berdin ikusitugu? Nik hau zuk hola planteatu diazun arte zut inoiz hola planteatu. Ez dakit nola esan. Bai, noski lotura oso zuten dutela. Eta askotan ez errituak erabiltzen ditugu ospatzeko, gozak ospatzeko. Bino, ospakizuna zabalago bezala ikusten dut. Eta nik, eta kolektiboago, ezagit, ekarritut, como pare bat definizio hortarako, karo, gero nik nahi egin edo nahi planteatu gaur egun ez dute nahi galtzen erritu kolektibo pila bat. Eta horiek ez dute nahi betetzen denak konsumoarekin eta listo. Berentzea den konsumitu kontzertu bat, konsumitu pelikula bat, konsumitu zure lagunko harriarekin parranda bat, sabes? Orduan, errituala zer da? Izango litzake gehiago, formala eta sakratua den zerbait, da, sakratutasunarekin edo trascendimendurako elementu batekin zer ikusia daukan zerbait, ez? Adibidez, herri bateko dantza tradizional bat, izan daiteke, errituaren parte, bai? Eta ospakizun aldiz, gehienetan izaten da zerbait informalagoa eta momentuaren plazera eta batasuna bilatzaitunak. Bai, ospakizun bat izango zen, ospatuko ditugu nire urte betetzeak. Hor ez dago ritualizatutako, igual egon daiteke ritualizatutako zerbait, baina ez da bere hortan erritual bat, bai? Errituak bere hortan ospakizun bat izan behar du? Ez, klaro ez. Zuk adibidez, erritu bat da norbait hiltzen denean, egiten den prozesu guztia da erritu bat, eta ez da ospakizun bat, aunque erritu batzuk ospakizuna barne hartzen duten. Eta derrako kontu pila bat, esan ospakizunik ez daukaten erritualak.
Orduan, pentsatu dut, igual interesantan litzakela ulertzea, ospakizunak, hola. Ospakizun bat komunitate edo pertsona batek bizitzako, naturaren zikloetako edo gizartaren erritual garrantzitsuen inguruan egiten duen ekintza kolektibo edo pertsonala da. Adierazpen, oroitzapen edo esker on moduan. Eta ospakizunak, emozioak, balioak eta simboloak partekatzeko unea dira eta sarritan erritu jai edo ekitaldi batekin lotzen dira, baita tradizioarekin ere, baina ez dira bere horretan erritu bat. Igual ez importa beste erritua eta ospakizuna banatzea zer den, eta gehiago da hitz egitea nola gaur egun batez ere ospakizun eta aruntz eta errituali gabeko edo erritualak ospakizun bihurtzen dien jendarte baten gauden eta usten dut hori lehen urtean egin nun gradomerako lanean ikusten da, nola askotan esaten den errituek iteutela giza denbora ere banatu. Eta ematen dizutela ziklizidaren kontzepzio bat edo ulermen bat, zina laguntzen dizun bizirauten, bizan ere. Hau da, gaur egun saltzen den kontinuum amaigaberen ideiaren aurrean, ziklizidaren kontzeptua hartzen da erritualekin, ez, badibidez. Ite bali madegu, solstizio gabaren erritua, San Juanetan, edo neguko solstizioarena, edo ekinoziako ospatu, edo urtean zeharreko erritu ezberdinetan parte hartu, orduan, gure munduaren ulermena eta gure buruan ulermena ere bai aldatu egiten da, eta komunitarioago bihurtzen da. En cambio, hori dena alboratzen badegu eta balimagoaz ospakizun txetan mugitzen aurrera, batean denboran ulermena eta pertzepzioa ere bai bihurtzen da kontinuum luze batean. Eta de hecho, tempus fugit sentipena ere bai areagotu egiten da. Hau da, de repente denbora azkarri joaten ari denaren sensazioa. Bai, hau da, individualtasunak hartzen duenean lekua, eta kolektibo hori lekuak entzen zaionean zentzu ritual batean, porque gaur egun pila bat jende gabiltza egiten. Kesi rituala gureko harrian, kesi rituala nien eretxean, kesi rituala tal. Baina ez da honean zentzu komunitarioa hori, batean jarretzen du honek izaten edo ez, bihurtzen da guzti hau kontinuum luze horretan, eta repente denbora baitara asko zazkarrago dijoa, eta baitare, beste makontu bat atzen dira. Bai, ez, pentsatzen gelditu naiz pixkat, osea, zer den hor abiadura ematen dunak edo, osea, nien izen pixka pentsatzen hor ospakizunak eta niz bizitzen ditugun benetan ez, erritualizatuta daudenen edo erritu dienien edo bintzatez, berdintzaiten partekatuak edo errotuta dauden zeak dienean badutela denbora bat eskatzen dutela eta berdituztela ezagitez, egin behar diren gauza batzuk modu batean edo denbora batzutan edo eta dienean guk egiten ditugunean edo zuk esan dituzu moduan konsumo sensazio horrekin, askotan ze puntura arte ere ez den, ez, beste gauza batzuk estaltzeko, ez benetan erritu hori leku bat eman behar diagulako eta eman behar zaiolako, baizik eta erritu horrek balio behar duelako ni berdintzit, oza, momentuan ekurtzen izaidean zerbait, eta hainez lotzen pixka Brené Brownek esaten zuen kontuak vulnerabilidad estaltzen dugunean, ez gero eta handiago egiten da, eta azten geha vulnerabilidade hori sentitzeko beste bide batzuk, ez? Ies bide batzuk bilatzen. Eta pixka tortik etorri zaitez, nola askotan igual, gaur egun ditugun kako txartean erritualak, benetan ez diren erritual, hau da, oie ez diagulako laguku bat ematen, biatzen ari gana da, berdin zaitez, plazer pikoa, behiatzen ari gana da ezakizer, dena delakoa, baina ez errituari berari ez. Baina gaina baita hemen, eta oso interesante esan dezuna, zeren ulertzen da plazera zentzu batean. Hau da, zu ez daizu inoiz pasa, por ejemplo, lan asko egin zerbait sortu alizateko gertatzeko kolektibo kita ezakizer, eta bere hortan horrek ez ematea plazera, bai geroko sensazioa. Izatea komunitario, osea, sensazio bat ez taldean egitearena, sensazioa izaterena zerbaiten parte, zu baino handiagoa den zerbaiten parte izaterena, eta hori plazentero izan ziteken, eta da. Baina hori ez da lortzen plazerarekin lotzen da, gorputz estimuluak zuzenean momentuan bertan aktibatzea. Hori da, hau da, berrentzaiten, mozkortzea, marra bajartzea, kontzertua ikusita momentuan disfrutatzea, hori da plazera. Ez, harrema sexual bat izatea momentuan bertan. Incluso sexualitatea no ulertzen den ere bai oso parlamento berdinetan ulertzen da. Sexualitate zea bat, prozesu bikain bat izango litzake orgasmora helaraztea eraiten duen prozesu bat eta ez da hori. Bueno, bintzat, uste dut gure ulermena ez dela hori, ez da badiri gaur egungo ospakizun guztiak izan bertela hori. Eta ulertzen? Bai. Ostia, zerratikan, adibidez, nahi bure tortzen zait, ondela urte bete, egunean, ritual moduan, ezin da defendatu hau, baina baditu emat elementu ritualekin lotua, zeren egin zen
Hernanin egin zen, eraso sexuala jasan zituzten persona batzuekin, eta erasoa egin zu personarekin egin zen prozesu bat, min hori erreparatzeko. Eta momentu batean, prozesuak 3 urte luze iraun zituen, baina ez zait urte eta ia 2 urteetara, erasoa jasan zuten personek erabaki zuten haien behar bat zela, haiei gertatutakoa sozializatzea antzerki baten bueltan. Eta antzerki hori egiten ginen 6 hilabete. 6 hilabete geratzen astero, 6 hilabete montatzen dena, gidoiak egiten, ensaiatzen pilata zaizer, eta hori izatez plazenteroa etzen. Baina, gero, egin eta gero, sentitu nun, ni bentsat, sentitu nun taldearen indar bat, sentitu nun pertenentzia sentipen handi bat izan nun, herria eraldatzen ari nintzenaren sentipena izan nun, sentipen elkarbonatu bat, eta hostia, hori izan zen oso plazenteroa. Jakindare, prozesu mingarri bat zela, zeren hor geunden denak, gertakariziaz batzuengatik, ez? Orduan, evidentemente, ulertzea du? Zer esateeten? Bai. Hori rituala da, edo ez, horrelako rituala baitu gaur egun. Zeintzu esatzuten denbora bat egotea hor, jende batekin zeinakin igual, zuk autopertsonala ez egin egongo. Baina zaude, zeren ez, du baino handiagoa den zerbaiten alde egiten zabiltza, ez? Bezagitu. Ba, eske ezakit hemen honekin zer nahizun jarraitu hitz egiten edora, baina leheno aipatu dugunean ere ez, familia hautatua ezakit zer, askotan erabiltzen dien hitza diela, eta ezakit benetan, ez? Nahizu bitzure familia hautatu egurre matera amets? Ezakit, ni hautatuan zentzutik eta zer den hautatua eta justain aipatzen aizinenan aritikan, ez? Uste dut ere, gaudela hautatzeko gaitasuna dugun pertsona batzuk eta beste batzuk ez horren beste. Privilegiatu dien batzuk eta beste batzuk ez. Eta niretzako hau adibidez nik DBH egiten dudala lan. Gauza esarri bat gertatzen da lagunik ez duten pertsonekin. Jendeak ez duka, hitz egiten badin badugu sare hautatu ez, eta denen artean, banaka inorri ezin badiozu ez, errua bota nolabait esateko ez, norbait bakarrik ustegatik inork ez duen pertsonarekin egon, ze gertatzen da, pertsonaiek ez dute, nola sortzen ditugu gauza batzuk, ze familia da dena eta punto, ez? Voltatzen baldin bagea familiaren esan nahi konkreto horretara, ez? Zuri familia tokatu zaizu eta familia horretan zaude, eta izorrai. Horrek ditun alde txar guztiekin, ez diotzearik nahi. Bino bal eralatzen dugunean, hitz egiten dugunean ez, familia hautatu ez, eta hitz egiten dugunean, batzuk justein esaten zenun ez, antzerkian zea honetan, tokazuzte izula igual berez beste modu batean, egongo etzinen pertsona batzukin egotea eta hola ez, eta nola hautatze prozesu horrek ere, familia hautatuaren kontzeptu horrek, ez dut esaten ez dunik zertan izan behar beste modu batean, bino askotan ere erabiltzen dugunean familia hautatu, eta jendeak zer esan duena familia hautatu bezala, ere bihurtu daitekela oso gauza baztertzaile bat, hainbat kasutan. Ez dakit esplikatu nahi zen. Eta ez du nahi suntxitu hitzoi erabiltzen duen jende guztia. De hecho, usten dut, horrontzu gatzela, usten dut familia hautatuen kontzeptura gatzela, baina usten dut oso astapenetan gaudela, eta ez gehala bat ere problematizatzen ari familia hautatuen kontzeptuaren atzen dauden dinamika esango dugu dominazio dinamikak, hau da, nork hautatzen du, ze balintzetan hautatzen du, zer esan nahi du hautatze horrek, zer dakar egitura horrek, zer gertatzen da egitura horiekin gataz gaudenean, zergatikan soikan nire pareko eta nire berdina dien horiekin bihurtzen da planteagarri familia hautatu bat egitea, eta ez adibidez. Momentetan ez, Jule Goikotxeak planteatzen du ikuspegi intersekzionalitikan egitea baita ere, harreman saren kontu guzti hau, sortu nahi den estatu feministan ez, eta ustetu hor badagoela interesantea den zerbait dela jendea komunitatea sortzerakoan, zalantzagarrik ikusten da Julenen, egiten den planteamendu hau, ez da, nire bizipena egiten zait, ostia, eskema desente hausten zaizkit, ez da, itorruntz jun nahiko nuken, baina agertzen da adibidez nola eraiki komunitate horiek eta ze balintza izan horiek egituratzeko, eta dagoen elementuetako bat da, benbinekotasuna, zu zaudera etxe batean, benbinekotasunean. Eta ero ez, zoaz komunitatez aldatzen, eta familiak, adibidez, ez liak egongo zeren, familia bitartez bir sortzen da generoa, lanbanak eta sexualaren bidez, zaintzaranak eta zaintza eta lan produktiboak banatzaren bidez. Orduan, hemen agertzen da elementu hau ez dela hainbeste hautaketaren, aunque gero badago zerbait. Alere, usten kontzeptu, familia hautaten kontzeptu handikan nahiko astapenetan dagoela, behintzat nik ez dut topatu familia hautaten inguruko informazio nahikorik, inguruko izugarezko analizisako nahi analizateko, baina mintzakuk topatu izkigu arista batzuk, dila, mintzaz zalantzagarri den elementu batzuk, eta uste elementu interesanteenen artean zalantzagarriena da hautaketaren kontua. Da nik nahi dut zurekin egon,
Bai. Eta hor sartzen da, zeinek erabakitzen du zer, besteak zurekin egon nahi izateak zer egiten duzuan ere bai, zer gertatzen da erabakitzen du jenderekin, zer gertatzen da marginala den, osea, inkluso ez, osea, gure gandikan, gure komunitateetatikan, gure komunitate txuri euskaldun, super guai feminista hauetatikan kanpo dagoen jendearekin. Bai. Hau da, ze busquese la vida. Bai. Hori da plantatzen dena. Zer egingo da jende guzti honekin, nola bizi, nola elkarbizi. Eta, karo, honen aurrean dako familia nuklearra, ematen dizuna 2000 urteko histori bat bere atzetikan, eta esan dizuna, bueno, pues, mira, más vale malo conocido, ez? que realidad que transformar. Baina, niretzako daitu familia toten kontu guztienek kriston aristapila bat. Eta gauza oso sinpletan, Osa, ikusten dut, esan nahi duena da, ikusten zunian ez, nola eramaten dituen praktikara jendeak olako gauzak batzutan, ez hor sortzen dien berdintzait, osa, izan dugu beste gauza batzun inguruan ez dela bakarrikan hau, osa, izan ditekela berdintzait polimaitasuna, izan ditekela isa. Bino, olakotan ere askotan ez, osa, sortu daitezken ez, eliteak zure familia hautatuaren eta beste pertsonen artean, osa, izan daitekela, klaro, eske, zuk sabentzen ez, osa, gure espazio txuri, eta ez da zertan, osea, zuk zure bazterretan sortu duzun elite horren barruan ere, ez? Zeinek hautatzen dena da, zein den familia hautatu horretan erabakitzeko eskubidea duena, orain egoteko eta orain ez, eta zeinek egin dezaken orain nago eta orain nago, bai? Eta zeintzuk behar duten beste non-espena egon alizateko, ze bestela igual ez daude, osea, ez, bestela igual besteek, eta zenbat zeitu behar dute, eta zenbat, osea, ulertzen hor sortzen dien botere dinamikak eta... Bai, eta ez gertatzen da, por ejemplo, familia hautatu honen barruan, dagoen saren dako kide bakoitzaren zea balintza ekonomikoekin. Claro. Nola egiten dugu guzti hau. Zer gertatzen da hazkuntzarekin. Nola, ez, hazkuntza prozesu garatuko dira, ez garatuko, nola, zer gertatzen da familia hautatu honetan dauenean baita ere bikoteak edo hirukoteak. Bai. Nola kodatzen da guzti hori, osea, guzti hau dela pentsatzeko zerbait, ez da kritikarako zerbait, eta era parte, bakoitzari, osea, niri bintzat, honetaz ez zitetenean baita ere, como zenbatera ino mugitzen dezkiten eskemak, baita ere behatu beharreko zerbait da, osea, nahi gertan zaite honekin, osea, dela como, hostia, askotan nizu ematen dit. Aste imaginatzen ustean, hori izango litzake, hazkuntza proiektu bat egitea lau personen artean, eta esazu, hostia, nahikoa zailtasun daukat askotan ere buruak imakarrikan kudaketak egiteko, imaginatu laun artean, eta gaina posgarren bat, zeina hazkuntza prozesu baten dago hortaz. Ez da, izalantza sortzezki, baina guai dago. Gustatzen izalantzak sortzea, deserosotasun hori sentitzea, eta orduan galderak egin eta bilatu behar izatea. Bakizu, baina uste dut familia hautaten kontzeptu ez dela panazea bat, eta dela oso bizidegun jendarte neoliberalaren isla bat daukala. Eta dago nentzako hor hautaketaren elementu horretan. Ez da nimaz hautatzen bestelaren nola egiten duzu, sorteoz. Zeiten duzu sorteoz, los que te toquen ez, bila da, zure familia hautatua, 10. Osea, bai hor ezakit zeinen formula, Nik zadizut, nik adibidez nik ikusten ditudan gauzak gela batean, ez? Ikasle gela batean. Hor tokatzen zaizu, osea, ezagita ausaz izan den, edo bizitzak hor jarri zaitulako, ez? Baina badaude elementu batzu, osea, 30, 35 berdintza izan bat ikasle klaseko, eta elkarrizitzea tokatzen da. Eta hor nola sortzitu aldi batetik egon daitezke ez, talde hautatuak edo dinamika batzuk, baina gero hortik harago ere sortu behar da. Inor baztertu da sentitzeko, edo inor bakarrik sentitzeko zerbait. Orduan, ezakit izan daiteken nun bizitzen, osea, geografiak edo ez, zure kokapenak berak mugatzen ditu gauza batzuk, hainbat elementu daude hor, eta osea, ez dakit nik hautatuaren kontra naon, osea, hautatu beti uste dut hautatuko dugula, ez dakit nola esan, bino hautatzea zarago, ez? Beste elementu batzuk izan berko ditugu kontuan. Bai, behin, gatzen naiz, lagun bat egitzen entzun, osea, ja zentu desapegatu batean, en plan, bueno, pues, ez ezer gertatzen, daukazu garai batean familia hautatu bat, eta gero muitzen zailekuz, eta zoazen lekuan beste familia hautatu, eta beste sare bat egiten duzu, eta guazen pixa desdramatizatzera guzti hau, ez? Bueno, zer gertatzen da egonkorra ez den ez, eta ziurra ez den sare honekin, ez? Porque askotan baita hartzen den elementu bat, apur bat borroka ezina da, familia nuklear heterosexualak ematen dizun egonkortasuna ez dagoela beste inun. Osea, eta ejemplo klasikoa da, izugarrizko ezintasun topatzen bizitza bizitzan akit familia hor egongo dela.
Familia odolkietasunezko familia hori. Bai. Familia juridiko hori. Bai. Ez? Dena zure ez? Zure... Nire gauza askokin eta nina izartu, ezakit gaia dena intzartuko, olako gauza, eske hain zuzen ere juridikoki dagolako, gauza, Claro. ez? badaukalako. Hor baude proposamenak adibidez, Joseba Baleondo Marquez eta Borja Muñoz Arrasti egontzean egiten honen inguruko ikerketa bat zela nola sortu familia hautatuak legalki, hau da, juridikora salto egin, kooperatibismoaren tresna erabiliz, hau da, kooperatibismoaren marko juridikoa erabiliz. Eta hor badago ikerketa bibliografiko bat, eta jarraitu oman dute ikertzen ere bai, como zein izan daiteken bidea, badibidez, lauen artean seme edo alaba bat izateko, edo bi edo hiru, eta horiek denak erantzukizun legal berdinaren pean egoteko, hau da, lauen erantzukizun legalaren pean egoteko, ez? Zeren bestela, karo, da erditudunaren eta erditudunak erabakidunaren personalen artean. Ez, ze bakizue, aurren aitak ez diala erabakitzen odolkietasunez, baizik eta erabakitzen dira seinalamenduz. Hau da aita. Beti ere betetze balin badu, ez? Paratzen duzu frogori, baina eta betetzen duzun kanon cis arautua dela persona hori da gizon maskulino bat. Balin bada gizon femenino bat jak, kuriosidad. Aita da, seguruzo da aita dela. Ben diot, orduan, karo, horri muzin egiteko edo ez, nola jauzi legal hori egin alizateko, proposatzen zuten, kooperatibismoaren marko legala erabilia izatea. Adibidez. Ben bai, familiaren gaiek igual bauka, como para podcast bat egiteko bere horretan. Haien plantatuko du naiz irratean podcast bat familiaren inguruan, bakarrik entzete kontaz. Zeate dago bitan tema hau. Bai. Bai. Familia alde batera utzita eta ospakizunetara itzuli izan baitz. Bai. Zuk ze ospakizunetan hartzen zu parte? Urtebetetziak, Santo Tomas, San Sebastianak, herriko festetan, enaiz zeoten normalian, tokatzen bat imatzait, bine bestera ez, eta, gabonetako zea guztiak, ospakizun guztiak. Zuk zemuz bugatu zen urte zaren aurten? Urtero izaten da nahiko familian, ez oso berandu erretiratu eta urten geha, urtarrilan batean lagun bat eta bilek itxasora, bainatzea. Ostia, eta gontzineten? Bai. Aize gustora, por favor. Urengo zen kaliente, ez? Bai, superbera. Neoprenak inta, hola, gaitzerdi. Barik hartan bukatu nun, lagun batekin baratzen urte zarra, entzen aizeakin, eta super gustora esan, bai. Bai, hasieran montatu behar nun familiarekin kriston, como, venga, guazen dena, atera pasatzea, tal, saietu nintzen, eta ere ontzien kuiak, orokorren, hola, juntzen jendea karazak ematen, eta esan nun, bakiz ez, a la mierda. Nik pasago lagun batekin eta jazta eta horrein, eta super gustora esan, super pozik erritu txiki hoiekin. Baina, eta endegat beste dela, erritu guzti horien artean, denen artetik zein ospakizun eraldatu, akabatu eta mantenduko zenuke. Nik ospatzen dituan edatik edo korrian? Ez, nebali mezu egin dena, tutti frutti bat egin. Nik adibidez, berresan nahituko nukena da ezkontzak. Ezkontzak gustatzen zizkit pila bat. Esan nahi dut. Ez zizkit gustatzen ezkontza gaur gundien bezala. Bino, bai iruditzen zait, pertsona baten ospakizuna ez den, hau da, bi pertsonen edo gehiagoren berdin zait, ospatzeko zerbait, gure harreman aguazen ospatzea, ez dago beste modurik. Eta nik oin nahiko nuke bersenatu beste modu batean. Ez bakarrik nire urte betetzea edo berdin zait. Dena delakoa, da ere ez, pertsonak berdin zait kuadrillako ospakizun bat egitea edo beste aukera bat, ospatzeko harremanak. Hoi, alde batetik. Eta akabatu, ezakit Gabona, esan berrun Gabonak. Jo alde oso folklorikoa naiz eta gustatzen zait baserritarrez gaztea, eta gustatzen zaizki Santo Tomasak, eta Santo Tomasak txerri gabe, noski. Eta guztia, bino gorrotu ditu Gabonak. Gorrotu ditu Gabona, gorrotu mundu guztia, denbora momentu berdinean, janari berdin erosi behartu izatea, opariak beti, sensazioa da, enaiz iristen, ez dut korrika iritsi nahi, gaina korrikanoa eta kriston kola dago, aparkatzeko gaizki, ataskoa ez ditut agontatzen. Ze alegrintzit dela Navidad, orduan. Pixkat. Vale. Tazuk? Nik, eraldeko dituzke baita ez zurekin manator bodak, uste behar dela eraldatu, bai, uste gaina hortikan sortu daitekela, como arrakalatu daitekela pixkat asunto guzti hau eta ez, komunitatea, familiaren kontu guzti eta dena, pixat horrik eman eta ez, kolpetxo horrekin agian, zieteke, como bestera atera gauzauek aldatzen. Mantenduko dituzke gau beltza.
Bai, gustatzen zait pila bat. Bakitela berriki sortuen zerbait, baina gustatzen zait. Bai, gustatzen zait Gustatzen zait. Bai, gustatzen zait gaueltza. Bai, gustatzen zait zerta torren eta zer den gabori eta bai. Eta era akabatuko nituzke bataio eta komunioak. Osea, ja Elizarekin zuzenean zer ikusakaten kontu guztiekin ningunuke bukatu. Ez como, ya está, ya pasó. Jesusito ez da existitzen, ya está. Eta existitzea bali ma, existitzea zure barruan, eta ez, errezatu zaren guztia, baina ez bestiak molestatu. Bai, te molestatzen behen da, como, txiko, egiten. Bai, eta ero baina, horren utxala birtu dira komunio eta bataioak, esazula, txika, jazta. Ni bata eto nau. Nire bai. Bai, komunioa ez. Komunio ez tale, nik ez enun. Bueno, sartuko ginen baitare BBK Lifeekin eta lau kontuekin, baina ez dago beste denbora. Vale, orduan, iritzaizu bukatzea hemen. Ados. Eta bigarren atal bat, ospakizun inguruan. Ez, edo ez. Bueno, ez dakit, erabakiko. Bueno, galtzeneko aldera bat dagoat. Lortu dugu gorko espazioa bizatea pixalauko bastoia betzela. Espazioa zenetan esazula, Jose Gustaren ezen gaur azunean. A ber, pixkat, lauko bastoia izango bazen, hemen daukagun kantenda kampaina antzeko zerbait, pues, igual faltazitza egun joan untzegon, ezakizea, bakizera pixkat izan. Ja, izan dala. Bueno, alere, bai, plazera izan dago ekosaia. Asoki? Bueno, urrengo arte. Bai. Soni batzui! Kaletarrak, aitzina, bietan!